Bizkaia frontoiak lehenengo urtebetea osatu du eta tarte honetan emaitza bikainak lortu ditu. 2011ko martxoaren 5ean inauguratu zen Bizkaia frontoia eta martxoaren 19ean jokatu zen lehenengo partida kirol azpiegitura honetan. Hasierako aurreikuspenak gainditu egin dira, ikusleen bertaratzeari eta partiden kopuruari eta kalitateari dagokienez. Bizkaia frontoia izeneko pilotalekuan guztira ia 53.000 ikusle izan dira lehenengo urtean hartu dituen partidetan. Zifra horri Bizkaiko federazioetako kirolarien kopurua gehitu behar zaio. Izan ere, astean 24 orduz instalazioa erabiltzea lagazaie, baita kantxa alokatu nahi duten pilota zaletuei ere. Programatutako egitarauari dagokionez, nabarmendu behar da esku pilotako 20 jaialdi eta palako 33 partida antolatu direla. Datu horiek argi uzten dute pilotalekuak arrakasta duela. Horrela bada, Bizkaia frontoia erreferentziazko pilotaleku bihurtu da pilotarientzat eta zaleentzat.